Zuhatzan jaio eta hasi zen, etzeko hormetan margosten eta aspertzeaz disfrutatzen ikasten. Sorterrira itzultzen den bitartean, mundu osoan zehar dabiltza bera eta bere lanak. Izan Estatu Batuetako aldizkari ospetsuenetan, Mexikoko aretoetan, edo etzeko txakolin botiletako etiketetan. Arteaz bizitzeaz eta artea bizitzeaz, esfortzuaren kulturaz eta komikien sarmaz hitz egitera dator gurera. Hurrengo geltokian, Raiza Alaba. Kaixo, eta ongi etorriak Hurrengo geltokia podcastaren 3. saiora. Oraingo honetan Raiza Alaba artista gonbidatu dugu, artista zuhatzarra, naiz eta orain uste dut Bilbon zabiltzara bizitzen, ezta? Bai. Eta hori, besterik gabe, pixkate bere ibilbideaz eta hitz egitera etorri da. Eta hasiko gara hasieratik, ez? Hastapenetatik eta galdetu nahi nizun, hori, noiz hasi zen zure barnean edo artearekiko harreman hau garatzen, ea betidanik edo egon den zure baitan, edo noiz hasi zinen marrazten, imaginatu. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta ni hasi nintzen marrazten txikitatik. Nire aitak baita arte ederrak ikasi zituen, eta berak beti marraztu izan du, beti margotu izan du etxean, eta egian bere influentziagatik edo niretzako beti izan da oso gauza naturala eta organikoa. Gainera berak beti, nire aitak eta nire ama esaten ziguten inez, eta niri ez, nahi genuen hormetan marraztu, marrazteko hormetan, beraz oso esparru librean jokatu izan dut beti, nik uste dut. Eta horrek azken finean egarri egiten da, ez? Ez dakit, arte egiterako orduan, edo. Bai, zuhatzan hasi zinen, baserri batean edo Bai. Eta ez dakit, bizitza horrek, ez baserriko bizitzak edo landain eremuko bizitza horrek eragina duen edo inspiratzen duen igual gehiago, ez dakit, beste inguru bategarekin konparatuz edo nabaritzen zenuen hori, zer inspiratzen zintuen txikitanea, uste duzun horrek eragina zuen. Bai, noski. Eta orain gainera oso era kontzientean, ez? Nik beti, nire helburua da zuhatzan bizitzea, ez dakit noiz, baino bertara bueltatzea da, ez? Ni zuhatzan bizitzan naiz, jaio nintzenetik 19 urte, emeretzi edo 18, urtera arte, eta niretzako da oso erreferentzia garrantzitsua. Eta ez hori bakarrik, baizik eta bertan zitzea baita, moldatu egiten zaitu, nik uste dut, edo zer gauza egiten duzulako esaspertzeko, ez? Nik uste dut, hori, baserri batean edo naturan ezitu izan garenok, marrazten dugula, hau da, orokortzea, ez? Bai. Baino, bai badugula gaitasuna, hori, gauzak egiteko, gure burua esaspertzeko, ez? Eta nik uste dut, hori ere, premiazkoa dela marrazteko. Marraztea azken finean da ikustea eta analizatzea eta inguruarekiko gauzak aztertzea, eta horrekin zerikusia du aspertzea. Bai, ulertzen da, ez? bai, eta hori, igual bakoitzaren ahalmen sortzailea edo garatzeko, bai, beharrezkoa dela aspertzea eta ikustea asperdura momentu horrekin zer egiteko kapaza zaren eta zer egin dezakezu. Hori da. Bai. Eta noiz konturatu zinen igual
benetan honetan sakondu nahi zenuela, ez? Arte ederrak ikasi dituzu zuk ere, eta hori, ikasketak egin nahi zenituela honetan, eta ez zela izango hobi edo zaletasun utz bat, baizik eta altzela lanbide bilakatu nahiko zenukela, edo ez dakit hasieratik asmo hori zenuen ikasketak hasi zenituenean. Ez neukan batere garbi. Nik uste dut okeratu egin nuela batxilergoko bigarren mailan edo ja aukeratu egin behar genuenean eta ba selektibitatea egin eta gero ba esan nuen, bueno, arte ederrak. Mhm. Badaukat beti egiten dudan gauza bat, eta da marraztea eta irakurtzea. Eta baita ere, pentsatu egin nuen filologia ikastea, baino ja pentsatu nuen baita igual gehiegi izango zela, eta aukeratu nuen pixka bat por descarte, egia esan. Mhm. Bilboko, bueno, Leioako Arte Ederren Fakultatean ikasi zenuen, eta gero egin duzu master bat Bartzelonan, eta kanpoan ere ibili zara, Europatik uste dut, egonaldiak egiten, erresidentziak egiten, eta horrek, imaginatzen dut, nolabaiteko eragina duela ere bai, bai zure pertsonan, eta baita ere, sortzen duzun horretan, ez da? Bai, ni adibidez, Bartzelonara jo nintzenean bizitzen, master haure ikasteko, izan zen erreferente batzuen bila joan nintzelako. Hemen adibidez ez da oso arrunta, eta batez ere unibertsitatean ilustrazioa ikastea. Mhm. Normalean, bueno, irakasleek badaude, mm, zentratuta beste gauza batzuetan, agian marrazketa ez klasiko, ez dakite klasikoa den hitza, ez? Baina bai Euskaldun nortasunarekin, Mhm. baita eskulturan gauza oso antzerakoa gertatzen da baita. Eta ni beti izan nahi dut beste lekuetara joan, em, haien erreferenteak ikasteko, ikusteko, eta, bueno, oso aberasgarria dela, ez dakite beste lekutara joatea, eta, bueno, beraien praktikak ezagutzea, eta beraien egiteko erak Mhm. ikasteko, ez? Eta gero nabaritzen duzu hori, gertatu izan zaizula, ez? Osea, Bai, asko. bertan ezagututako erreferenteak zurera ekarri dituzu eta baliatzen dituzu gaur egun, egiten duzun lanean. Eta gainera, niri asmakizun oso ona iruditzen zaite, erresidentziaren kontzeptu hau, ez? Erresidentzia asko daude munduan zehar, eta niretzako dira artista baldin bazara, bueno, edo idazle edo musiko edo dantzari ez dakit, Bai. aukerarik onena edo onenetariko bat. Bai, zure lana ez, garatu ahal izateko, baina horretaz gain ere, imaginatzen dut beste artista batzuekin kontaktuan egoteko, saretzeko ere bai balio dutela, eta klaro, nazioartean bada, leku ezberdinetako jende oso ezberdinarekin daukazula aukera, zure lana partekatzeko, haiengandik ere bai ikasteko, ez? Hori da, eta batez ere, esan duzun moduan, saretzeko. Sareak oso eske premiazkoak dira baita gure munduan, bueno, denon munduan, ez? Baino artisten munduan baita, eta adibidez, bueno, nik badaramatzat, azken 3 urte hauek Mexikora joaten, pasan urtean baita egin nuen erresidentzia bat Mexikon, eta beraien egiteko era agian oso desberdina dela, askoz komunitarioagoa, askoz bizilegunekin, osea, beraiek niri, bueno, ematen dite sentsazioa, ez? Bai. Dena plazaratu egiten dute, dena amankomunean jartzen dute, eta hori onera ekartzea niretzako izango litzateke asmoa, ez? Mhm. Ba,
beste lekuetan ikusten diren gauza onak edo hobeto egiten duten pertsonek edo ideia horiek ba honera ekartzea. Bai. Bueno, esan dezakegu zure pasioa zure lanbide bilakatu duzula, baina egia da eta zuk behar bada asko hobeto jakingo duzu, artistaren mundua ez bakarrik marrazkilariarena, baina orokorrean ba aipatu dituzu, ez? Musikariak, idazleak, dantzariak, aktoreak dela bueno, izan daitekeela bizitza bat nahiko prekarioa, ezegonkorra. Ez dakit, kasketak bukatu zenituenetik gaur egunera arteko bide hori nolako izan da, ez dakit hasieran, ba behar bada hori zaila edo sortea izan duzun eta behar bada batzuetan hori ere gertatzen da, ez? Ate bat irekitzen dela eta horren ostean beste bat etengabe eta bueno, sortea dela, ez dakit. Bai, nik uste dut sorte handia izan dudala. Egia da ere lan asko egin dudala, baino bueno, niri gertatu zitzaidan gauza bat, nahiko arrunta dela ilustratzaileen artean, ilustratzaile artean, eta bueno, ba, nik Instagramean beti publikatu izan ditut nire marrazkian, eta aldi berean Behance da Adobe daukan plataforma batez. Eta orain dela igual 7 urte edo, Hitz naiz dat deitzen den aldizkari batek, ba erreportai bat egin zuen nire ilustrazioen inguruan, eta hortik aurrera ja hasi nintzen ba hori bueno, bai, atzerriko medioekin edo lan egiten, ez? Aldizkariekin, liburuekin, editorialekin, eta orduan ba oso era erraz batean azaldu zen hori. Baina, bueno, hori gertatu horretik egia da, ba lan asko egin nuela. Bai. Osea, beti ba unitik beti marraztu izan dut asko. Ate guztiak jo, Bai, ez? bai, Bidali bai. edo... Bai, hori da. Bai. Eta aipatu duzu orain, ez? Atzerriko medioekin eta editorialekin egin duzula lan, besteak beste ikusi ditugu zure lanak The New Yorkerren eta The New York Timesen ere bai. Nola gertatzen da hori? Aipatu duzu hitz naiz da te aldizkarian, ez? Erreportaje bate egin zizutela eta horren ostean, baina deitzen dizute edo mail bat bidaltzen dizute eta Bai, mail bat bidaltzen dizute, normalean gainera aldizkari hauek, bueno, hau, bereziki hauek estatu batuarrak direnak, ba hori, mail bat bidaltzen dizute eta esaten dizute, hau da gaia, biharko behar ditugu ba 3 bozeto, 3 egun barru behar dugu ba ilustrazio finala, eta hau da dirua. osea, dira 3 eguneko 3 eguneko lanak, bai, baina dena oso argi dago, lehengo momentutik. Beraiek gainera ba diruaren kontura beti aurretik eramaten dute. Niretzako, nik eskertzen dut Bai. hori, egia esan, ez zergatik, ez? Bai. Gero apurua ematen du batzuetan galdetzea, baina da guztiz, osea, jendeari ere interesatzen zaiona, osea, Noski, bai, eta beraiek ba dirua hitz egiteko ba oso naturaltasun guztiz hitz egiten dute, ez? Eta bueno, ba hori oso lan azkarrak izaten dira, interesgarriak baita. Azken, bueno, printzipioz niri, claro, holako mail bat jasotzeak uzten Ja. zaitu pixka bat horrela, ez? Ea, ba, nik pentsatzen jo, eta hau egiteko gaitasuna izango dut, ez, azken finean baita ere gure lana da oso bakartia, ez? Eta zu zaude, ba, hori, ba, zure ordenagailuaren aurrean, esan ez, bueno, ba, hau Ja. egin beharko dugu, ez? Bai. Aurrera eraman beharko dugu hau. Baina, bueno, azkenean gauzak ateratzen dira,
bezeroak errepikatzen baldin badu niretzako da, bueno, seinale ona, ez? Bai, pozik On- geratu direla. Bai, hori da. Orduan, hori, sorte honez gertatu izan da, beraz, bueno, dena ondo. Posten naiz. Eta Frantziako turraren kartela ere egin zenuen 2023an Bilbotik abiatu zenean, hori lehiaketa bidez izan zen, ez? Bai. Eta nola... Kontatuko dizut, hau gainera oso adibide ona delako, zelan egin behar diren lehiaketak azaltzeko. Euskal Irudigileen Elkarteak hitz egin zuen Eusko Jaurlaritzarekin, hori, beraiek ere pentsatu egin zutelako turra Bilbotik ateako zela eta hori dela eta, ona izango litzatekeela, hemengo artista batek kartela edo eventua irudikatzea, ez? Orduan, bion artean, Eusko Jaurlaritza eta Euskal Irudigileen Elkarteen artean, egin zituzten lehiaketaren oinarriak ziren, hori, bakarrik ilustratzaile profesionalak aurkeztu egin ahal zirela. Bueno, eta gainera hori, bozetuak ere pagatutak izango zirela, osea, dena oinarri oso onak ziren, hori, azken finean, bazelako profesional, Bai. profesionalentzako, ez, lehiaketa bat. Eta, bueno, sorte hori izan nuen, ez? Lehiaketa hori irabazi genuen, eta hori bai izan zela oso gauza handia eta marziano total. Ja, bai, eske bada, ez hori evento bat osea, tamaina ikaragarri handia duena, oihartzun handia duena ere bai, osea, imaginatzen dut behar bada hortik ere gero kontaktuan jarri dela jendea zurekin edo ez, baina behintzat hori zure iruditegi hori mundu osoan zehar praktikamente ikusi dutela. Ez dakit zuretzat nolakoa den horrelako ez dakit elkarlan edo, bueno, ez da elkarlan, da lana zuzenean, baina handiak egitea ez, hori, New Yorker edo New York Times edo Frantziako turra bezalako, ez dakit, Euskarri handietan lan egiterakoan, ea zuk zenolako prezioa sentitzen duzun zure buruarekin, lehen aipatu duzu pizkate, jo, hau, bueno, aurrera eramango dugu, ez, baina iruzurtiaren sindromea edo sindrome dela impostora hori ere noizbait agertzen den horrelako lan handietan. Ez dakit. Bai, hala, eta ez, aldi berean. Nik beti badaukat nirekin, zelan esango dudan hau. Osea, nik badakit zein den nire balioa lan asko egin dudalako. Orduan, sindrome dela impostora normalean ez, eta, ez dute flipatua edo, Bai, osea, ez da harroputza ez da segurako. harroputzagatik, eta, Ez. osea, nahiko apalakara, ez. Baina, bai dela, azkenean ni autonomoa naiz. Eta ni kuota bat pagatu egin behar dut, bizitzantan bizitzen dute, hori, lan asko egiten, orduan, dinot, bale, osea, hauek nigan konfidantza baldin badaukate, izango da, Zeo zerrekatik, bai, bai. kapasa naizelako olako gauzak egiten, ez? Baino, osea, beraz, hortik ez, baino, badela hori, ez? Osea, nik azkenean, eske, lan asko egin dut, eta lan asko jarraitzen dute egiten, orduan, Ja. dinot, bueno, hau, heltzen baldin bada, superondo. Heltzen ez baldin bada, porque hori baita gertatzen da, osea, badago jende super ona dela, eta batzutan, ez daukatela sorterik, ez? Osea, sorte gauza bat badago baita, Bai. beti hori Ze da. hori lana handia egin daiteke, baina azkenean hori ez esfortzuaren kultura hori ere bai arriskutsua da, ze mundu guztiarentzat ez dago ere
lekurik edo ez diete emango merezi duten bai, aitortza eta rekonozimendu bai, hori. bai, eta nire baita, osea, beti pasatzen zaidana da, beitu, hau igual da sindrome de la impostora pentsamendu bat, eh? Porque ni beti pentsatzen dut, zergaitik niri? Osea, zergaitik honek aukeratu dit niri gauza hau edo lan hau Egiteko, egiteko, ja, ez? Ez du ikusi honen lana? ja. Honen lana asko zabeagoa da. Eta hori bai pentsatzen Mhm, dut da, beti, mhm, bai. bai. Beraz, bai. Pixka bat, bai, zaila da guztiz alde batera ustea, ez, Noski, sama hori eta bai, presio bai. hori. Hitz egin dugu orain arte ilustrazioaz batez ere, baina beste arte disiplina batzuetan ere ibiltzen zara, zeramika besteak beste, nola ez dakite, bueno, nola kombinatzen dituzu edo nola ze pisu dauka bakoitzak, eta ea, galdetu nahi nizun ere bai, ea hori, ez dakit, gauza bat baino gehiago lantzeak, ba, zer eragin duen edo zer ematen dizun zuri. Ba, euskarriak aldatzea beti, bueno, niretzako ona da, aldatzerakoan baita zure narratiba propioa edo zure lenguai propioa baita eraldatu egiten delako, ez? Mhm, E, ni normalean paper batean marrazten dut, rotring batekin, eta hori ba, sentitzen dut kontrolatu egiten dudala. Eta zeramikak adibidez ba, ematen dian baliabideak ezberdinak direnez, ba, nik ere, osea, hau da adibide tonto bat, ez? Baina zeramikan adibidez, ba, pintzel batekin margotu egin behar da. Eta pintzel hori hartzea, ja, bada aldaketa mhm, handi bat, ez? Nire bururako. Eta nire eskuak moldatu egin behar da, ba, pintzelak ematen didan formetara, eta horrek ja beste ariketa bat da. Eta ariketa ezberdinak em, burutzea, eta, bueno, ba, aztertzea, ez, horretan, ba, horrek bakarrik emango dizu, ba, aberasgarritasuna, bai, berriz ere. mhm, bai. Pixkat hori ilustraziora bueltatuta edo orokorrean behar bada, esan dezakegu orain, ez, ibilbide nahiko luze baten edo lan asko egin ostean, zuk esan duzun bezala, estilo propio bat garatu duzula, ez? Eta erraza dela, ba, zure lan bat ikustean, identifikatzea zurea dela. Em, nola joan zara finkatzen hau, ze imaginatzen dut hasieratik edo unibertsitate garaitik behintzat, ez zela guztiz horrela izango, ez? Ez dara mazula hainbeste urte, ba, berdin marrazten. Bai, bueno, niretzat adibidez, estiloarena ez dakit bilatzen den gauza bat izan behar dena, ala ez, bueno, normalean, bai, gainera, ba, ilustrazioa ikasten baldin baduzu, eh, esango dizute, ez, zure estilo propioa bilatu egin Mhm, behar duzula, ba, bezeroi hori gustatzen zaielako, eta baino nik adibidez, nire marrazkiak ikusten ditudanean, alde oso ezberdinak ikusten ditut baita bata eta bestearen artean, ez? A ber, osea, badakite nire marrazkiak mhm, direla eta badakite ba ezagutzeko bueno, errazak ez, bueno, errazak direla esango bai. dugu, ez? Baina nik hori ez dakit, ez dukatain garbi. E, eta batzutan aldatzeko arriskua edo hartzen dut, eta horretan bai pentsatzen dut, jo, agian ezin dut hau asko aldatu, ez? Igual bezeroi ez zaie gustatuko eta Mhm, amaitu egingo zaite txoioa. mhm. Bai, Bai, ulertzen dute, pixkat, igual, hori ez, bueno, ez dakite igual zure lan ezagutzen ez duenarentzat, pixkat irudi orokor bat egiteko, badira pues, kolore pila bat, oso deigarriak, oso potenteak, eta formak ere bai dira nahiko
zakite, lausoak edo pertsonaiak irudikatzen dituzunak ere bai, eta denak nahiko, ez dakite, kargatua edo nola esan, pertsonaia asko, forma asko eta kolore asko hori batez ere. Baina egia da gero, eta hau uste dut ez zenuela bezero batentzat egin, baizik eta zuk nahi zenuelako, duela urte batzuk komiki bat atera zen nuela, sumidero deitzen dena, eta horrek gogorarazten du gehiago, komiki zaharren itzurara, batez ere zuri beltzean delako, ez dakit, hor autu hori zergatik egin zenuen. Ba, nik beti zuri beltzez marrazten dudalako. Eta, bueno, nire lan prozesua da paper gainean marraztea, hori ba, zuri beltzez, gero eskaneatu egitea, eta digitalez kolorea sartu, Mhm. ez? Eta ni oso ohituta nago, ba, nire marrazkiak zuri beltzez ikustea. Baino, claro, jendeak ez, edo Ja. jendearentzat, ba, arraroa eh, da hori, baino niretzat oso gauza arrunta da. Eta komikia nahi nuen horrela egin, niretzako nire lanaren oinarria delako marrazketa. Orduan erakutsi egin nahi nuen, ba holan, ornamentu barik, eta era, ba hori, tipo biluzik. Mhm. Bai, hasierako, ez, hasierako pausu horretan nola geratzen den, eta horrela ere funtzionatzen duela, edo Hori da. posible dela horrela egitea. Hori ez nuen bezero batentzat egin lan hori. Bueno, nik eta lehen esan dut, ba hori, batzutan beldurrak eta ba sartu egiten direla, ez? Ez dakit sortzeko orduan, baino normala da baita ere. Lehen esan duzun bezala edo hasieran esan duzun bezala, lan hauek oso Ez egonkorrak. egonkorrak dira, bai, inoiz ez dakizu noiz amaituko den hau. Orduan, ni pentsatzen dut, ba, hori, askatasunez egiten ditudala gauza, ba, proiektu pertsonalak ere asko egiten ditudalako, baina, bueno, inoiz ez dakizu, ez, zelan irtengo diren Mhm. gauzak. Ze komikiagatik ere, ba, beste lan asko irten egin dira, beraz, bueno, Mm. Hori galdetu nahi nizun ere, ez, batez ere, ea tartea daukasun, zuk benetan nahi duzuna, edo proiektu pertsonal horiek sortu ahal izateko, edo hori, edo bezeroentzat ilustrazioak egitea, kentzen dizun horretarako gogoa behar bada, ala ez, ala gogo handiago ematen dizu, ditu, hau da, pixka bat, ez dakit, bideratuagoa, ez, edo zerbait zehatza eskatu didaten enkargu bat, baina nik nire, bueno, ez dakit, gustu propiorako edo ba, hori, nire ahalmen sortzaile hori garatzen jarraitzeko eta ez mugatzeko bakarrik besoren lanetara, ba, tarterik ateratzen duzun horretarako ere bai, posiblea den. bai, beti. Eta, bueno, gainera, enkargu bat egiten ari naizenean, saiatzen naiz beti nire esparrura eramatea, ez? Hori, beti. Eta, bueno, batzutan posiblea da, beste Mhm. batzutan ez. Nik baita ere lan asko egiten ditut erakusten ez ditudanak arraroak direlako niretzat. Baino beti bilatzen dute lekua ba, nire proiektu pertsonalak egiteko. Eta, bueno, ba, beste bideak baita ezagutzeko, ez? Mhm. Eh, eta hori uste dut, ba, bai, eske marrazkilari batentzako oso eske egin behar den gauza bat da, Mhm. ez? Bestela ere, ba, enkarguetan beti basabiltza, agian, ba, zure burua edo... Bueno, ni pasatzen zaite, bakarrik enkarguak egiten baditut, oso triste jartzen naiz. Ja, eske lana da, azken finean. Claro, orduan, ba, bueno, bada oso gauza ederra, ba, marrazketaz bizitzea, ez? Ba, nire kasuan, baina hori batzutan bada
ba, bueno, kondena bat edo Mhm. ez. Bai. Hori, itzuli nahiko nuke pixkat komikiaren gaira, ze, bueno, badakit hori literatur zalea ere bazarela, gustatzen zaizula irakurtzea, hasieran ere aipatu duzu. Eta komikia askotan ikusi izan da, ez dakit, pixkat ahaztutako literatur genero bat, zala, ez dauka inondik inora pues, novelak duen, ez, estatusa, esango dugu. E, Baina ez dakit zuretzat, inkluso literatur genero beharrean ikusten duzun gehiago, behar bada ba hori, ez? Arte disiplina moduan inkluso, eta komikiak irakurtzen dituzunean, ea hori, irakurtzen dituzun berez historioagatik, ez? Ba hori, eleberri bat hartzen dugunean, normalean horregatik izaten da, ez? Kontatzen duen horrengatik, eta ea komikietan horregatik ere baden, edo gehiago ba, nola kontatzen duen hori, e, irudigilek egin duen, ze artistek egin duen, edo zer da hortik erakartzen zaituen. Ba, normalean aukeratu egiten ditut marrazkiagatik. Ume txiki Mhm. bezala. Marrazkia azalean behin ikusita, ze izango da, ez? Baino, bueno, ba, daramatzat ere urte asko komikiak irakurtzen, ni komiki zale amorratua naiz, eta ja ez ditut bakarrik marrazkiangatik erosten edo irakurtzen, ez? Ba, batzutan, bueno, kosta egiten zait gehiago irakurtzea Mhm. marrazkia esaidanean gustatzen, Mhm. eta hori pasatzen da, igual banago irakurtzen eta jo, ikusten ez horriak pentsatzen, jo, zei txuxi den hau edo ze, baina historia ona da, osea, Mhm. batzutan hori gertatzen da. Orduan, oso arlo zabala da komikiarena, eta gainera orain komiki asko egiten ari da. Mhm. Osea, ilustratzaile gehienok badaukate bere komiki Mhm. propioa, ez? Mhm. Oso momentu oparoan gaude Mhm. horren aldetik. Bai, askotan orain nik ere asko ikusi dana da novela grafikoa edo deitzen dela, osea, nire ere ematen dit sentsazioa hori igual inkluso umeentzako genero bezala ikusten dela batzutan komikia, eta agian novela grafikoaren izena jartzea ja beste leku batera eramaten duela, ez? Osea, ez da, ez dakit, naiz eta azken finean berdina izan daitekeen, ez? Bueno, ba, historio bat eta ilustratua dagoena, eta normalean novela grafikoak ere binetak eta izaten dituzte, baina ez dakit, uste dut horrek ere eta egia da oso momentu oparan dagoela eta ez dakit horrek ere igual eraginik duen pizkat beste leku batera eramatearena komikiaren generoa, ez dakit. Ba, nik uste dut baietz, justo, bueno, gure belaunaldiak ez, ja horrekin apurtu egin Hmm, du, nik pentsatzen dut, edo bai, pentsatu egin nahi dut hori. Ja, agian gure gurasoek bai pentsatzen dutela igual, bueno, hor haien belaunaldikoak, ba hori, ba, ume txikien gauzak direla edo, baino orain, beitu ni beti joten eta erosten ditute komikiak Jokerren, mhm, Bilbon dagoen denda baten, eta publikoa oso ezberdina da. Osea, larunbat goize batean, goiz batean joten baldin bazara, badaude ume txikiek, badaude beren gurasoak, badaude 15 urteko kuadrilla batek, osea, jende asko, ez? Eta publiko guztietarako daude komikiak, hori baita polita da. bai, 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 bai. Bai, zelen zen igual hori, ume txikiak edo frikiak, ez? Ere hori bai, da. superheroiak edo manga edo denelakoa, baina eta hori aldatzen ari da. Bai, Bai. eta mangari esker nik uste dut baita. Manga hain zabala denez, nik uste dut Europan baita, ba, hasi izan direla, bueno, orain dela urte asko, ba, tipo lenguaia hori imitatzen edo saltzeko estrategia horiek erabiltzen eta hori, ba, azkenean, ba, nabaritu egin da. Mhm. Zuk uste duzu beste komikirik aterako duzula edo... Bai, daukat bat Bai. hasita, jadanik, eta, bueno, ba,
agian hemendik 2 urtetara edo Mhm. posible izango dut amaitzea. Azkenean, hau egiten dute nik nahi dudalako egin, baino, claro, horrek baita denbora asko ematen Eskatzen. du ez, eta eskatzen du. Beraz, bueno, ba ikusiko dugu, Mhm. momentuz presa barik nabil egiten. Oso ondo. Eta horretaz gain, badaukazu, ez dakit, beste proiekturen bat eskuartean kontatu daitekena, edo zertan zabiltza orain? Ez dakit. Eske ez dakit kontatu egin alden ala ez, baino, bueno, orain banago museo baterako, oso Mhm. marrazki erraldoi bat egiten, eta, bueno, ba, nik uste dute nire planako uda hori izango dela, Mhm. marrazki erraldoi hori egitea, dela, ba, 3 metro eta 26 eta piko, bueno, da oso oso erraldoia, eta, bueno, baita, ba, banabil proiektu ezberdinekin lan egiten, oraintxe bertan, banago bolo-bolo deitzen den festival baterako kartelgintza egiten, banago ere beste marrazki bat egiten hemen Laudiorako, eta eskutartean nik uste dut horiekin dabilela Mhm. momentu honetan. Oso ondo, espero dugu, bueno, goizago edo beranduago, baina ikustea eta disfrutatzea horietaz ere bai. Bukatzeko, ez dakit nahiko zenuken gomendatu, bueno, egia esan, eh, pues gehiago okurtzen zaizuna, edo ez dakit, bai izan komiki egileren bat, ilustratzailearen bat, edo lanen bat, uste dut, bueno, interesgarria izan daitekela, eta ez dakit horrela baukazun zerbait, nahiko zenukena jendeari heltzea. A ber, ba, bueno, orain irakurtzen ari ditut asko Natalia Ginzburg eta Ursula K. Le Guin, Bai. asko gustatzen zaizkit. Eta, bueno, bi hauek literatura arloan. Gero komikiak orain ari naiz irakurtzen Shintaro Kago, Mhm. dela mangaka bat, trikientzat. Eta Ursula K. Le Guin, bueno, Natalia Ginzburg ez da ezagutzen, baina Ursula K. Le Guin ere pizkat Pizkatzea Frik, da baita, bai. baina, bueno, oso potentea ere bai, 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 Osea, bai, bai. zientzia fikzioa eta, baina, bueno, gero kritika sozialarekin edo esango dugu, Asko, edo... asko, asko, bai. Eta ni gustatzen zait baita beraren harremana naturarekin, Mhm, ez? bai, Bera da oso supernaturalista eta oso defendatzaile amorratua, ez? Eta hori baita oso asko gustatzen zait. mm, Bai, bai, egia da. bai. Euskaraz badago behintzat bat, badakite Bai, oian hitzean mundua. hori da. Ez dut irakurri, baina bai, Oso ondo dago. ezagutzen dut, bai. Bai, oso ondo dago. Em, eta zer gehiago? Eta, bueno, musika arloan, orain justo trenean etortzerakoan, egon naiz SSS Mhm. taldearen album berria entzuten, asko gustatu egin zaidala. Eta, bai, bueno, hemen egia esan, eske musikan baita, oparoutasunean bizi Ja, gara, bai. Berde Prato baita asko gustatzen zait, Thatchers, Mhm. bai, Bai, badaukagu nahiko panorama ona bai, azkenaldian. super ona, egia da. Ba, oso ondo reiz, eskerrik asko tarte honengatik. Ni oso gustura egon naiz, oso interesgarria bueno, kontatzeko daukasuna eta sortzeko eta egiteko daukasuna eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzagatik eta tartetzo honengatik. Eskerrik asko zuei, gonbidapenagatik, ni baita ere oso gustora egon naiz. Eskerrik asko. Mila esker.